Horrengoa! Eta zu, Sara? Amalurra. Oi, ez zaitut agendan ikusten. Ni, ere deitzen diate Pachamama, Madre Tierra... Ui, hau da izen pila. Eixo, baina utzi bueltak emateari. Eta eseri saitez. Hortxe. Ai, itzordua hartuta zenuen. Ai, ni larrialdietatik nator. Eta, denbora asko eman duzu zain? Eta 10 edo 35 urte. Bueno, eta? Zer kekarri zaitxuana? Ba oso gaizkinago. Hola, orokorrean esan da oso gaizkinago. Zaitasunak ditutola arna sartzeko, ito iten naiz. Ui, bai, hau astartu beharra da hoxe. Batzuetan tontakeria dirudi, ez dioso kasoik egiten, eta gero ez dago atzera bueltarik, Egin ez tol. A ber, esan, jasangarritasun, jas, Ezin dut. Eta noiz hasi zinen sintoma hauek nabaritzen? Ba, ez dakit. Irautza industrialen ondoren? Bai, geroztik da ni gaizkina hola. Bai. Eta askure bat zatzen zait, hola, bat-batean. Agian alergiaren bat. Temperatura hartuko dizut. Ni kalentula horrela orokorra daukate, batez ere hemen eta hemen. Poloetan? Hene? Egia da? Oso bero zaude, bai? Esaten dizudana, ni lasai asko nago, eta bat-batean sartzen zaitola berotasun bat. Izerdi patzetan jartzen naiz. Eta batzutan, estule egiten dut, eta ies egiten dit. Zera? Pentsa! Eta zuloa. Begiratu nahi diazu zuloa? Bai. Begiratu zuloa. Ui! Oso no falta? Hene? Eta zala, lehorra daukazu? Eta flora? Zer moduz flora? Landaretza erortzen ari zait. Biodibertsitatea kaltzen ari naiz unero. Eta oso nekatuta nago. Oi, mineral falta, seguru. Analisi batzuk eskatu beharko dizkizut. Txapapote maila segurazki iztugarri altu emango iala. Eta... Itxas maila oso nazia daukat. Ez dait, marea tokatzen danean igotzen eta... Kriston gogoak ditut botak aiteko, Aizu, ez zara aurdun egongo? Baizera! Hombre, aurdun egongo manitzere, postplaneta erdituta ere, ez nuke beharra asetuko. Titiak ez diten batinen beste zurrupatzaile asetzeko. Atzo, hainbat frakin egin ziaten. Hola, anestesiari gabeta ez ere, Eta puskatuta bezala barrutik sentitzen naiz. Ikusten dut bai. Bueno, bakizu zer, Kiotoko protokolo bat errezetatuko dizut. Oso ondo, errezetatu bai, errezetatu. Baina gobernuek errespetatu desatela, Errespetatu desatela, zeren berriketa asko. Tiki, blu, blu, tiki. Eta gero, jendea, berera. Eta egunetik egunera, okerrago. Tentsio hartuko dizut. Ze oso urdurik uste zaitxut, Tentsioa. Nola ez banaiz ni urduri egongo? Hombre, begira, ni egunen batean, nire orbitatik ateako naiz, Bai. Orduan bai, ikusiko duzue, zeren begira, nik, ni egunen batean, sumendi batera igoko naiz, Eta goian nagonean, dardarkasiko naiz, olatu erraldoi bat egingo dut, ola tsunami bat bezala, eta orduan bai ikusiko duzue, orduan bai! Ere askore hau sartzen zaidara. Ez daki nola jarri ere.
Lasaitxo zaitez, neska, etzan eta lasai. Nola lasaituko naiz? Nola lasaituko naiz? Ni oso gaizki nago, Oso gaizki nago! Hombre, nola jarriko naiz ni? Ez dakit, dana mehatxu bat, da? Begira, landare zaitera erori zaitere, Dana mehatxu bat, Nola jarriko naiz? Ta gainera eskure honekin, Ezin da bat relajatu, Nola relajatuko naiz? Ezin dut, Ni oso gaizki nago, Ai, hori, eskure hor. Ai, bai, hori da. Ui! Ea ez den alergia bat. Eta parasitoak diren. Bai, hemen. Bai. Hori da. Aixo! Zer? Egon, ezaidazu. Nolakoa da zure harremana pertsonekin? Konta. Etzan. Basaia. A ber, ni pertsonak asko maite ditut, Ez gaizki hartu. Baina nik uste dut, evoluzioarekin hanka sartu nuela. A ber, ni dinosaurioekin oso ondo moldatzen nintzen. Bai, oso handiak ziren eta asko jaten zuten. Baina arbola bat jaten zuten eta arbola kakaiten zuten. Ekosistema beti orekatuta. Primera moldatzen ginen, baina gizakiak. Kaka toksikoa egiten dute, Edo ez dute kakarik egiten, Geroz eta lehorrago daude espiritualki. Eta berriro ere, askure osarte. Tontakeria gutxi, Benetan. Errezetatuko dizut, emergentziasko kontzientzia sozial dosi bat, mobilizazioak, errespetu asko, eta maitasuna.